Bueno, eguerdi on guztioi eta lehenik eta behin eskerrik asko deialdiari erantzuteagatik. Bueno, ez dugu esan behar askotan, ze guztiok badakigu, aurtengo urtea, 2020 urtea, urte zaila tokatu zaigula guztioi. Erronka berri asko izan ditugu aurrean, zailtasun asko, jakina baita ere disgustu asko eta egoera zaila asko. Esan genezake, urtea nahiko bihurria izan dela eta pixkat iluna baita ere, baino Donostia Kultura eta baita ere Donostia Festaken aldetik, beti pentsatu izan dugu eta baita ere horrela praktikatu izan dugu edo ahalegindu gara behintzat, adieraztea kultura badala, botika on bat, pandemia urte honi, aurre egiteko, ezta? Eta gure helburua beti izan da, ahal izan dugun heinean, programazioari baita ere uztea. Eta iluntasun horretan, Donostia Festak, egiten du bere esfortzua ere, argi izpi batzuk edo argitasun pixka bat ere, jartzeko, ezta? Eta urte bukaeran, Donostia Festa atalak izaten du protagonismo berezia, Gabonak, datozelako, izaten du, hainbat ekitaldi izaten ditugulako, Gabonen inguruan, non Donostiako festak, honen gidaritza edo antolakuntza handia hartzen duen. Orduan, egingo duguna prentsa aurrekoan izango da, pixkat hartu, zeintzuk diran hiru ospakizun horiek, Santo Tomas, Olentzero Mari Domingi eta Errege Magoak, eta pixkanaka, pixkanaka, desglosatu egingo ditugu. Bueno, lo primero de todo, quería agradeceros, que asistáis hoy aquí a la convocatoria. Comenzaba diciendo que este año, ha sido y está siendo un año bastante complicado, lleno de retos, que no nos han puesto la situación nada fácil. Tenemos una situación complicada, difícil enfrente, tal vez también algo, oscura, pero desde Donostia Cultura y también desde el Departamento de Fiestas siempre hemos tenido la premisa de que, la actividad cultural, la programación festiva, ha sido un buen botiquín, para hacer frente a este año tan complicado. Y en toda esta oscuridad, venimos aquí también para poner un poquito de luz al final de año, al menos esa es la intención que traemos hoy aquí con esta programación. El final de año suele ser una época importante para Donostia Festak, puesto que es el organizador y el coordinador de ciertas actividades, y hoy es lo que os vamos a presentar. Vamos a presentar o al menos explicar, cómo va a ser el Santo Tomás de este año, también Olentzero y Mari Domingi, y finalmente los Reyes Magos. Santo Tomaseko feriaren inguruan gauza asko ez daukagu esateko, aipatu genuen ja orain dela pare bat hilabete, Santo Tomaseko feria ezagutzen dugun moduan ez zela ospatuko eta Santo Tomaseko feriak egun bakarra izango du eta ekintza bakarra. Izango da, abenduaren 18an, ostiralean, eta izango da Euskal Herriko txistorra lehiaketaren, ospakizuna. Eta hau ospatu egingo da Basque Culinary Centerrean, arratsaldeko 5etan, eta, jakina, guztiok ere ikusi dezazuen nola dijoan, txistorra lehiaketa hau, streaming bidez ere emango dugu. Ohikoa izaten zan hau abenduaren 21ean ospatzea, baino, esan bezala, abenduaren 18an izango da ostirala, eta 23 partaidek, hartuko dute parte lehiaketa horretan. Como decía, sobre la Feria de Santo Tomás, la única actividad que va a haber este año en torno a la Feria de Santo Tomás se va a realizar el 18 de diciembre, viernes a las 5 de la tarde, y será el concurso de Chistorra, de Euskal Herria, su edición número 25, que se celebrará en el Basque Culinary Center y también, para gusto de todo el mundo que se interese, va a poder también seguirlo a través de internet, vía streaming. Y lo dicho, creo que ha quedado bastante claro, el 21 de diciembre no va a haber ningún otro tipo de celebración tal y como ya se anunció hace unas semanas. Eta ja, beste bi ospakizunei begira jarrita, Olentzero Mari Domingi eta Errege Mago inguruan, baita ere esan genizuen orain dela aste batzuk, harrerak, desfileak eta horrelakoak, aurten, egoera zaila zenez, ezin izango zirela gauzatu, baino, hainbat sorpresa prestatu ditu, Donostia Festa atalak, Olentzero Mari Domingi eta Errege Magoen laguntzarekin, jakina, Gabon hauek baita ere, modu atseginago baten pasatu ahal izateko. Eta dagoeneko, abisatu digute, Olentzero eta Mari Domingi, hemendikan dabiltzatela edo behintzat, begiak, irekita dauzkatela, Donostiako gaztetxe guztiak, vigilatzen, daudelako, eta, 5 izango dira Olentzero eta Mari Domingiren, inguruan izango ditugun ekintzak. Lehenengoa, Olentzero eta Mari Domingi, bisitatu ditugu, ikusi dezakezue hemengo irudietan, haiengana jo dugula, eta, ikusi dugu nola prestatzen duten, beraien makinaria guztia Donostiara etortzeko. Ja esan digute Donostiara etorriko direla, eta harrapatu egin ditugu egun normal batean lanean. Eta bideo baten bidez, bihartik aurrera zabalduko dan bideo baten bidez, ikusiko dugu nola Olentzero eta Mari Domingi, prestatzen diran hona Donostiara etortzeko. Bideo honek badauka berrikuntza puntu bat, zeinu hizkuntza ere sartu dugulako bideoan, eta uste dugu hau ere bidea badela, donostiar guztiengana iristeko. Bigarren gauza izango da gutuna, gutuna ere bidaliko zaie Olentzero eta Mari Domingiri, eta aurten, esan genezake, urte digitala izan dela, eta gutunak ere bidali ahal izango dira, modu digitalean, hau da, web orrialdea ahalbidetuko da, donostiakultura.eus web orrialdearen bitartez, eta bertan, mezuak ere, gutunak bidali ahal izango dira, modu digitalean. Eta bidaltzen dugun bezain pronto, Olentzerok eta Mari Domingik gainera, bideotxo batekin ere, erantzungo digute. Hirugarren gauza izango da, ikastetxeekin daukagun elkarlana, ze, Olentzerok eta Mari Domingik, esan ziguten, non daude haur gehienak, eta, guk esan genien, ikastetxeetan daudela, Donostiako ikastetxeetan aurkitzen direla, Donostiako haur gehienak, edo behintzat hor egon beharko lukete, eta 4-9 urte tarteari begira, emanaldi berezi bat prestatu da, gaur bertan hasi dena eta abenduaren 21 arte, iraungo duena. 10 ikastetxetan egongo da ikuskizun hau, eta guztira 21 emanaldi egingo dira. Eta bestalde, baita ere, emanaldiaz gain, galtzagorriak ere joango dira Donostiako 23 ikastetxetara, gutunak, fisikoki ere hartzea. Esan dugu badagoela aukera, gutunak, digitalean bidaltzeko, baino baita ere, idatzi duten horiek ere modu fisikoan gutunean aukera izango dute baita ere, gutuna, abenduaren 14tik 18ra bitartean ere fisikoki galtzagorriei, emateko. Bestalde, laugarren gauza, postontziak. Izango ditugu hirian barrena 18 postontzi. Bale? Orduan, nahi duenak ere, bere hiriko auzoan, bere hiri inguruan, etxe inguruan, gutuna ere bota, aukera izango du gutuna, bidaltzeko, 18 postontzi jarriko ditugu, izango ditugu kulturretxe, liburutegietan, udaletxean baita ere, baino baita ere dendetan izango ditugu batzuk, Olentzerok eta Mari Domingik esan digute, garrantzitsua dela bertako dendetan erostea, eta kasu egin diegu eta postontzia jarri dituzte San Sebastian Shopsen, laguntzari esker, Donostiako hainbat dendatan. Eta azkena, eta hau izango litzateke ekitaldi potoloena, izango da Antzoki Zaharrean izango dugun emanaldia. Abenduaren 23 eta 24ean Olentzero eta Mari Domingi Donostian izango ditugu, ofizialki, eta Antzoki Zaharrean 7 emanaldi antolatu dira. 7 emanaldi izango dira, 250eko aforoarekin. Eta guztiontzako lekua ez dagoenez, ahalegin berezia ere egin dugu, eta streamen bidez ere eskainiko da emanaldi hauetako bat. Orduan, Olentzero eta Mari Domingiri dagokionez, horixe, bideoa, gutuna, ikastetxeekin elkarlana, postontziak eta emanaldia izango dugu. Brevemente, como decía, las recepciones y los desfiles, por la situación en la que estamos viviendo, no se pueden celebrar, pero Olentzero y Mari Domingi sí han preparado una serie de actividades que vienen a hacernos más agradables estos días festivos. En primer lugar, hemos podido visitar a Olentzero y Mari Domingi en su ámbito de trabajo, en su día a día, y hemos grabado un pequeño vídeo en el que nos van a explicar o vamos a poder ver cómo se están preparando para llegar a Donostia. Va a ser un vídeo que se va a poder ver a partir de mañana y que vamos a poder encontrar en la página donostiacultura.eus. Sobre todo, toda esta información va a estar en el apartado de Festak, concretamente, donde también vamos a poder mandar la carta de manera digital. Como decíamos, este año lo digital ha tenido una gran explosión. Olentzero y Mari Domingi también se han actualizado, o al menos se han adaptado al mundo digital, y también va a haber opción de poder mandar esas cartas de forma digital, a las que vamos a recibir también una respuesta por parte de Olentzero y Mari Domingi. Por otro lugar, hoy ya ha comenzado a celebrarse o a emitirse un pequeño espectáculo de Olentzero y Mari Domingi en las escuelas. Concretamente, son 10 escuelas las que participan, con un total de 21 funciones. Hoy mismo ha comenzado y así va a ser hasta el 21 de diciembre. Y también aquellos que quieren enviar sus cartas, los galtzagorris también van a pasar por 23 escuelas de la ciudad. Como decía también, otra actividad que tenemos es el entregar la carta físicamente. Va a haber 18 buzones colocados a través de, bueno, en torno a la ciudad, tanto en casas de cultura, bibliotecas, también en el propio ayuntamiento, pero gracias a la ayuda de San Sebastián Shops también vamos a tener estos buzones colocados en distintas tiendas de la ciudad. Como decía, Olentzero y Mari Domingi nos han dicho que es importante el consumo local, comprar en las tiendas de la ciudad y, por tanto, pues este pequeño gesto también está un poco encaminado a ese mensaje. Y por último, la gran celebración, ya la llegada oficial de Mari Domingi y Olentzero a la ciudad, se realizará el 23 y 24 de diciembre en el Teatro Principal, donde va a haber 7 espectáculos para un aforo de 250 personas. Y para aquellas personas que no puedan asistir al Teatro Principal, pues comentarles que vía streaming van a poder seguir estas actividades también. Y una vez ya que Olentzero y Mari Domingi nos dejen el 25 de diciembre, pues un día después vienen a la ciudad, o al menos se empiezan a acercar los Reyes Magos. Erregeak datoz Donostiara, eta hauek ere, sorpresaz beteta etorriko dira. Esan digute dagoeneko, bidean daudela, eta abenduaren 26an bideotxo bat bidaliko digute, hauek ere erregeak, hemen aurrerapen bat ikusi dezakezue. Basamortutik bidaliko digute bideo bat, adieraziz baia Donostiara ailegatzen daudela, eta bideo hau ere, Donostia Kulturako web orrialdean ikusgarri izango dugu. Hauek ere, Olentzero eta Mari Domingi bezala, salto eman dute alor digitalera, eta gutunak baita ere, modu digitalean bidaltzeko aukera izango dugu web bidez. Eta erregeak ere, izango ditugu Donostian, emanaldi handi bat eskainiko digute, 5 emanaldi zehazki, Ilunben izango da, 400 pertsonentzako aforoa izango duena, eta urtarrilaren 5ean, hasiko dira emanaldi hauek. Bale, errege bezpera horretan, Ilunben izango ditugu, 5 emanaldi. Eta, esan bezala, Antzoki Zaharrean egin dugun modura, aukera ez daukanak Ilunbera joateko ere, izango du, streaming bidez jarraitzeko aukera. Bueno, lo dicho, los Reyes también se han actualizado, han dado el salto al mundo digital también. Vamos a poder ver un pequeño vídeo que nos manden el 26 de diciembre sobre cómo están llegando a la ciudad. Podremos mandarles también la carta de manera digital a través de la página web y su gran llegada será el 5 de enero a la ciudad. Llegarán a Illumben concretamente, donde van a ofrecer 5 espectáculos para un aforo de 400 personas en cada sesión. Van a poder recogerse o pedirse estas invitaciones a partir del 28 de diciembre, vía página web, y para aquellas personas, que no lleguen, comentarles que va a estar la alternativa de poder seguirlo vía streaming. Eta jakina, erregeak ere badakizue, bisita berezia egiten zutela helduen egoitzetara, eta bideo berezi bat ere izango dute adineko pertsona hauek. Orduan, ikusi dezakezue nola, Olentzero eta Mari Domingik eta baita ere errege magoak, saltoa eman duten, mundu digitalera. Ez dakigu, Europako Next Generation diru laguntza jaso dituzten, mundu digitalera salto egiteko, baina, behintzat ahalegina egin dute, Donostian egoteko, guztiengana iristeko, eta amaitu baino lehen, bai, bi apunte txiki egin nahiko nituzke. Eskaintza honen bidez, eta ja urte bukaera denez, urte zaila ere izan da, Donostia kulturarentzat, baita ere Donostia festak, atalarentzat, eta honek bai, eskatu digula, esta situación nos ha pedido una y otra vez el reinventarnos, el hacer un gran esfuerzo para poder mantener la programación, y creo que esta programación, esta oferta que tenemos estas Navidades resume muy bien, todo lo que se ha tenido que hacer durante este año, que es reinventarse, ser dinámico, adaptarse a las circunstancias, jugar con los aforos, adaptarse completamente y una y otra vez a las distintas medidas, que había, y creo que es un buen reflejo de todo el trabajo que realiza toda la plantilla, de Donostia Cultura y también, Donostia Festa, que yo creo que merecen, un reconocimiento, porque es de justicia, decirlo así. Eta bigarren gauza, eta hau importantea da, hasieran aipatu dugu urte zail honetan kulturak behin eta berriz, lagundu gaituela, atseginago egin duela itxialdiko, epoka guztia, garai guztia edo denbora guzti hori, eta asko tiratu dugu kulturaz, egunak atseginagoak egiteko, ezta? Baina kontuan izan behar dugu baita ere, kultura behar dugun bezala, guk, kulturak ere behar gaituela erabiltzaileak. Eta, esan dugu gutunak eta gutunak bidaliko ditugula, Olentzero, Mari Domingi eta Erregei. Igual ez legoke gaizki ezta ere, gutun horietan eskatzen ditugun gauza guztien artean, elementu kulturalik ere, adieraziko balitz, ez? Nik uste, erantzun ona dala, urte zail honetan, no? Como decía, al comienzo, la cultura nos ha ayudado a hacer más llevadero este año. Van a ser muchas las cartas que se van a enviar de forma digital, de forma física, y bueno, creo que sería una buena forma de agradecer a todo lo que la cultura ha hecho por nosotros durante este año tan complicado, pues si en esas cartas también hubiese algún pequeño epígrafe también, alguna pequeña línea para la cultura, que creo que el sector también lo agradecerá profundamente. Eta bueno, hau da pixkat orokorrean Gabonetan izango dugun programazioa. Nahi baldin baduzu orain honen inguruko galderak erantzuten ditugu, eta gero egingo dugu aste nagusiko, edo bueno, iniziatiba erraldoiaren inguruko txekearen zea, banaketa, pixkat banatzeko bi gauzak. Baldin eta zalantzak baldin badaude, claro. Bueno, dena oso argi geratu da, orduan zuzenean pasako gara bigarren parte honetara. Orduan eskatuko diot gainontzeko lagunei, mahaian esertzeko ere. Bueno, ohikoa da azkeneko urteetan, aste nagusiaren buelta horretan, Itzurun erraldoi eta buru handien konparsetatik, superamarearekin batera, ekimen erraldoia martxan jartzea. Aurten aste nagusia ez zan ospatu, beste ekintza batzuk izan genituen, baino ekimenak jarraitu zuen, mahai gainean, eta ekimenak aurrera jarraitu zuen. Eta, bueno, ekimena martxan jarri zan, dakizuen bezala, kamisetak, saltzean datza ekimenak, eta beti aukeratzen da urtero, ekintza edo ekimen solidario bat, jasotzen dan diru guzti hori, ekarpen modura, emateko. Orduan, bueno, neri behintzat, eskerrak ematea bakarrik, tokatzen zait, ze uste dut hemen protagonistak direla ekintza martxan jarri dutenak, direla, Itzurun elkartea, Superamara lagundu egiten duelako salmenta guzti horretan, eta kasu honetan aurtengo ekimen erraldoiaren protagonista Gautena elkartea izan da, eta bueno, nik uste hemen, legezkoa dala beraiei hitza ematea eta hauek entzutea ere. Muy buenas a todos. Pues desde la comparsa de Gigantes y Cabezudos de Itzurun, agradecer como todos los años a Donostia Festak y a Superamara, y sobre todo este año tan complicado que ha sido, pues que pudiésemos llevar a cabo esta campaña que ya llevamos 8 años celebrándola. Felicitar a Gautena por este cheque que le vamos a hacer entrega hoy, y desde aquí pues ya cerramos una etapa. Ha sido un año complicado, como os decía, pero bueno, ya estamos trabajando en la Aste Nagusia 2021, que esperemos que sea pues una semana grande, como todos recordamos, y que sea lo más gigante posible. Egunon, bueno, pues por nuestra parte, por parte de Superamara, sobre todo agradecer a la ciudadanía, a los niños y niñas de Donostia, que, como decía Iñigo Garbi, pese a no poder celebrar Aste Nagusia este año y no poder seguir a nuestros queridos gigantes y cabezudos, pues sí que han pasado por nuestras tiendas a hacer la compra de la camiseta. Este año hemos vendido 390 unidades, que, bueno, pues para no tener fiestas, pues consideramos que es buena venta. Y agradecer a Donosti Festak por el esfuerzo que supone celebrar este tipo de iniciativas con la pandemia que tenemos, por supuesto a Itzurun y agradecer también a Gautena por la labor que hacen, que es digna de reconocimiento. Bai, gure aldetik ere bai, eskerrak eman, Donosti Festak, Itzurun eta Superamara, gutaz gogoratzeagatik. Encantados de poder recibirlo. Ah. Dago, bai, vale. Bueno, eso, que nos estamos muy agradecidos de que os hayáis acordado de nosotros. Además, los cabezudos y gigantes es un tema muy, muy recurrente, muy atractivo en las personas con autismo. Bueno, hay algunas que les tienen fobia, pero la gran mayoría son muy, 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 les gusta mucho y sé que la camiseta también les ha gustado mucho y muy agradecidos por poder tener, pues eso, que os hayáis acordado de nosotros y bueno, pues que emplearemos bien este dinero, sobre todo acordándonos de las personas que están en nuestras viviendas y en nuestros centros de día, bueno, para que puedan, bueno, estamos pensando en poder dotar, mejorar el tema de actividad física, de tener algunas bicis, algunas cintas de correr, que seguro que lo van a agradecer y van a estar bien empleadas. Eskerrik asko. Bueno, ba, eskerrik asko guztioi, ez dakit galderarik dagoen. Bueno, argazki bat uste egingo dugu, bueno, edo entrega, ez, behintzat. Bai.